Zazpigarren inkesta soziolinguistikoak iparraldeko emaitzen aurkezpenean datu kezkagarriak utzi ditu. Euskaldunen kopuruak beheraka jarraitzen du, gaitasunean eta erabileran. Hezkuntzan izan ezik, hau da gazteen gaitasunean, ia bikoiztu eginda datu azken 20 urteetan datu baikor bakarrenetarikoa. Euskaldunen proportzioaren bilakaera 1986tik 2021 beraz, ia 6 puntu jaitsi da. Gazteen artean, 16-24 urte artean, baina igoera egonda 12,2 duela 20 urte, eta 21,21 igo da 2021ean. 25-24 artean ere 5 puntuko egoera izan da, beste adintarteetan ordea, ia 10 puntuko beheraka da. Egoerak segitzen du kezkagarri zaiten orokorki, Ipar Euskal Herriko 10 biztanletarik 8 ez dakite euskara edo ez dute euskara mintzatzen, zonbaitzuek 10%ak euskara ulertzen du. Hori datu horiek ez dira argitzekoak, dira tendentzi luze eta indartsu batzu, hala ere argi izpi positibo batzu, belaunaldi gazte mailan hor bada berpiste bat ez dakit, baina berriz hartze bat. Lurraldeka ezberdintasun handiak ikusten dira. BAB, hau da Baionan Gelu Biarritz eremua da erdaldunena, 85,4 lau dira erdaldunak. Lapurdin, BAB kenduta 76,6 bat. Eta Nafarroa berean eta Zuberoan 47,5 dira euskaldunak eta 13,8 euskaldun hartzaileak. Azken bi hauetan hala ere beherakada nabarmena da. Lurraldeen arteko ezberdintasunak aintzat hartu behar dira bai, eta erabilerari dagokionez ere nabarmentzen da. Oro har, 200.000 pertsonak, hau da, populazioaren 78,8 frantsesa erabiltzen du beti. 1% euskara frantsesa baino gehiago, eta 6 euskara frantsesa bezain beste. Testu inguruari dagokionez, iparraldeko 16 urte eta gehiagoko biztanleriaren emendatzea hartu behar da kontuan, 2,6ko gorakada izan da 2016tik. Biztanleriaren sartzea ere gertatu da eta familien osaeran aldaketak, haurrak dituzten familien apaltzea eta guraso bakarreko familien gorakada. Kostaldean dira gehien bat gelditzen kanpotik datozen pertsonak eta erakargarritasuna areagotzen ari denean, hainitz jende dator kanpotik, eta aldi berean euskaldunenak, hau da zaharrenak, ere galtzen ari dira eta beraz kopuruak behera egiten du. Erronka beraz, batez ere eskolan euskaldunak formatu eta horiek transmititu dezaten euskararen erakunde publikoaren iritziz. Erabilera behitia idela, eta hori logikoa da, lotua da ere egoerari, belaunaldi zaharrenak dira joaiten eta ez zuten euskara naturala. Eta heldu diren berriak dira belaunaldi gazteak, eta haiek anitzez gehiago dute erakaskuntzako hizkuntza eta ez da baitez bada erabiltzen. Hor bada zinez erronka bat, prekozio guziekin hartu behar da inkesta soziolinguistiko hori, emaiten ditu epeluzeko tendentziak, hori segur da, eta lanian segitu behar dugula azkar eta ahalaz indartsukiago. 2021ko azaroa eta abendu artean egindako lana izan da, aztertutako esparruak gaitasuna, transmisioa, erabilera eta jarrera. 16 urtetik gorakoak soilik hartzen dira aintzat eta kontuan hartu behar da gazteenak ere direla gaur egun gehien euskalduntzen ari diren horiek. Jarrerari dagokionez, 26,6 aldeko jarrera du, 49,2 ez alde eta ez kontra, eta 14,2 euskararen aurka azaltzen da.